Orduan izena Koldo Artola Kortajarena, naiz eta jaio nintzanean gagina Luis Maria jarri zidaten, jaio bai nintzen 1928an, Donostiko Elkano kalean. Urtero abuztuko 12 egunean, abuztuko 15ean, Zizurkilen genituen lenguzu propioak eta osaba, izeba, taula, eta gonbidatzen gintuzten gure etxekoak bazkaltzera. Eta hor ere ikusten dituzu haiek aidia denak euskeraz eta guk ez, eta nola berriz ere gurasoei, nola ez diguzue erakutsi, eta oso urte zailak eta izan dira, eta bat beste betiko kontua. Orduan, gure baitan beti zegoen alako zerbait. Orduan, beti izan dut nik, hori ikasi beharko nuke eta... Eta noiz hasi zinen ja euskara ikasten? Aurrezkikuntza sartu baina lehenago, 17-18 urtekin nola, nik uste. Konservatorioan 2 urte, baina gutxi aurreratzen genuen, ze asko apuntatzen ginen, baina faltak ere asko izaten ziren. Eta orduan andereñoak ikusten zuenean, kontxo, eran egun hori etzan egon bestearen eta atzeratu ez zitezen, aurreko gunekoa errepikatu. Eta orduan txintxo juten ginenak, arroilloa, enbeste aldiz errepikatu eta besteak atzerapen handiago eta orduan hori ez zitzaidan ondo iruditzen. Ondo, bentsat, komenigarria. Eta orduan hasi nintzen, Santa Maria parrokian bazan apaiz handi bat, Beizamakoa, Don Juan Otaegi, eta arek etxean, egun batean entorri zan aurrezei gutxara, esanez, prezeguela, inor nahi bali mazuen, eta apuntatu ginen aurrezei gutxako 8 edo 10 bat. Ez ginen asko, baina bere etxean hasi ginen, egon ginen urte bete terdiola, eta pixkanak juntziran utziz besteak, olako gauzak ere baziran, eta nik elitu nizan nire bakarra eta beste bat. Eta, puro pixkat ematen zira, bakarrek nigatik horren beste denbora eta bilatu nuen aitzeki bat, eta jo nintzen. Eta gero, aurrezek utxan bertan bazan enplegatu bat, baina zan arre txabaletakoa edo, oso euskal zalea eta gainera Donostian famatua izan zen Elbira Zipitria izeneko irakasleekin jun izana. Eta orduan harengana hasi ginen joaten 7-8 lagun, eta horri txapa, pauso nahiko importante eman nuen. Eta gero, kuadrilan, baziran batzuk pixka batzakitenak, eta hasi ginen, eta enpeño handia jarriz, eta hori gero kutxan esatea, egin beharko genituzke gauza hauek euskeratu, eta zen prestatu nuen oposizioak aurrezik kutxan municipalerako ere, eta sartu nintzen. Eta hor bukatu nun. Aurriko urteak eta azkenekoak ez ziren berdinak izan, informatika eta sartu zen, eta gero barruan ere egin genuen euskaltzal batzuen artean halako mugimendu bat, eta hasi ginen eskatzen komunikazioak, enpresak langilei bialtzen zizkigun eta komunikazioak, eta euskaraz jartzeko, eta hasi ginen pixkat bultzatzen, eta ni izendatu ninuten lan horretarako. Eta ni orduan eskaldun berrian nintzen, bizpairu urte lerago hasian nintzen, bizpairu leku desberdinetara joaten eta behikasten, eta molatzen nintzen desente eta plasta. Gero denborarekin jarri zuten beste bat. Gero eta garrantzi gehiago juntzan hartzen euskarazko kontuak, baina baitare antolatu langileentzako euskarazko klaseak ere horretarako bilatzen genuen,
ezagun eta zea batzuen eta besteen bitartez, eta tortzen ziren klaseak igual hiru egun astean, halako liburutegian, edo nola hasierako denborak beti dira bitarteko eskas xamarrak. Ez, enpresa ondo portatu zen, bai. Gainera zuzendaria izan genuen oso horretarako. Xabier Alkorta, antigotarra. San Vicenten parrokiakoak ginenok, genuen Euskal Herri kalean klub bat edo, klub de jóvenes. Eta orduan sortu zuten OARGI izeneko, organizazion rekreatiba, ez dakiz zer maz, Gipuzkoa, nes goratzen zer zen. Eta hasten ginen kalendario prestatzen, gizu kalendario bat, hil bakoitzean mendi batera. Batzuk gertukoak, beste batzuk egun osokoak, bat edo udan agian Pirineo aldera, Pirineo gertu, ez pentsa orduan zen materiala eta zar genuen. Hola seginan, eta horren ondorio hori izan zen, Iruñeko batzuk ezagutu, eta egun batean egun behar dugu bat elkarrekin, eta egin genuen, eta haiek honea tortzen, eta goara joaten, eta orduan ezagutu nuen emaztea. Hola, ze. Zaletasuna banituen gauza bietarako, eta orduan nire izkide Fermin Leizaola, eta bere emazte aipatu dudan klub eta mendizale horien artean, eta halako batean arrimatu zen, edo zakizen bidez, egin genuen ezagutza, hitz egiten gauza hauetaz, eta hori izan zen alako zerbait. Eta egun batean gonbidatu zidan edo hitzaldi batera edo arantzadira jun eta erakutsi zertan nahi ziren eta beran sartu nintzen gogotik, ze gauza gustatzen zitzazkidan. Eta orduan abiatuaz zuten Atlas etnolinguistiko de Euskal Herria izeneko lana, 2 tomo lodikotetan egin zana, eta, sartu nintzen gogo handiarekin. Eta aste batera joaten, eta egitea, leku baten inkesta egiteaz gainera, sortzen zaizu ere inguruko beste horrietan, hori ere egingo nuke, eta ez dakiz, eta hortia gero desparramatuz juten da, eta gero bitio hartu nola bitezateko. Eta irakurriz, batetik pitxin bat ikasi, hango modismoak eta hango gauzak, zaletasuna ere ahondira etorri, eta nintzen pixkanaka, eta orduan zea mintxok eta, segurazko komentatuko genuen, eta zera hor, eta ikusiz berak banuela gauza hauetarako zaletasuna, egingo zidan proposamena, eta ni itxu-itxuan barruan sartu. Holako zerbait izango zen. Bere emaztea Miren Egañagoia, Mendioroz eta Mendiola. Ze mintxok ez daki euskeraz. Mintxok ez daki euskeraz. Hitz asko eta zera, baina ez duen ikasi, eta orduan bere eskumakila izan zen bere emaztea. Orduan berak ez du agertzen da pixkat koordinatzaile bezala. Eta orduan bera asko biltzen zen, hemen Manterola kalean bazan liburutegi bat, eta horko mutil bat hartu zuten lantalderako, eta ni ere, hasi nintzenean, eta benga, jarraitu behar dugu hemen, eta izan ginen laukote bat, hola zakarga handiena hartu genuena. Eta gero bilatu genituen laguntzaileak eta hori, eta zabaldu zen asko, ze Euskal Herri guztian leku asko dira egiteko, baina batek ezagutzen du bat eta bestea, eta hori, eta pixkanaka. Inkesta bat hartu eta martxan jarri. Eta inkesta honen hasieran lehenengorrian esaten da. Comité Internacional Permanent de Linguistes. Publicación de la Comisión d'Enquête Linguistique. Questionnaire linguistique par Marcel Cohen. Instruccions. Eta hemen hasten da, galdetu behar dana.
Eta gero bukaera aldean, bada espazio bat, testu libre bat biltzeko. Orduan batek nahi du investigatu pixka bat animalen bizimoduaz edo cómo se hace una parva o cómo se recoge la miel o como tal o como cual, pues oso gai desberdinak. Eta horregatik bi liburu horietan, Atlas osatzen duten bi liburu horietan, lehenengo horietan daude galdera hori emandako inkestak, herriz herri. Baina bigarrenean ere, bukaeraldean, badira herri desberdinetan bildu diran testu libreak, hor denetatik, gauza oso desberdin, eta baita ere hemen agertzen ez dian batzuetatik. Agian batek izan badu gauza interesgarri bat kontatzeko, eta ikusi badugu erreztasunez hitz egiten zuela, eta interesgarria iruditu zaigu, hori libre izan da. Baina askotan zu bazoaz leku batera, eta hasten zera egiten, eta konturatu gabe, joaten zera gustu pixka bat hartzen, eta egian zen, pues, inguruko beste herrietan nik esango nuke ez dutela berdin esaten, eta saiatu behar dut, eta zu zeu juten zera egian, hasten zera egiten, eta interesgarria da menera egitea, bueno, eta bestela ezagutzen duzu hango norbait, eta esaten diozu, aizu, untan nahi gera egiten, eta iruditzen zaigu interesgarri litzatekela zure herrian egitea, eta gu leku guztietara ezin iritsi, eta egin zen ezake. Horretarako ere aukeratu behar duzu laguna pixka bat izatea, baina horrela pixkanaka, eta norbaiten laguna eta bestearen ezaguna eta bla, bla, bla. Eta gero, pues, Leizaola eta bere emaztea Mirena Gaina, Parisen aipatu dezun inkesta hori eskuratu zutenean, galetu zidaten, nahi nuen egin, egolako zerbait, eta ni pozik, eta orduan hasi ginen, noizean behin txapa asaltua ematen, eta aprobetxatuz emaztea Iruñekoa izanik, gurasoak han bizi ziren, eta orduan larun bat askotan, hemendik atera, eta haien etxean lo egin, afaldu eta bisita egin, eta hori dena, eta gero horrengo gunean, juten gina hori, noizean behin denak, zatikan txikiak ere aitona morakin egon nahi zuten, batzutan nik ere egiten ditut nire eskapadatxoak, eta holaxe, batera eta bestera. Eta orduen, etxeko nausiek errantzue... Galetzen nuen, haizu, hemen herri honetan, zarren artean bala inore euskeraz egiten duenik, eta orduan bi hiru lagunago alin bat zeuden, eta pues mi padre ya sabía, o mi abuelo ya sabía, eta bestea, pues esa ya creo que sabe un poco, eta hola, eta batetik bestera, batean ez zenuen asmatzen, agian esaten zizuten horrek badaki eta gero esaten zizun, aztuta zeukala, baina batetik bestera, batekin topo egiten bat zenu, arekin hasizia. Ez baditut hemen eta galdera batzuk egiteko, nahi genituzke jakin hitz batzuk eta gauza batzuk nola diran, eta polik egingo dugu pixkat, zuk nola, eta azten nintzen gauza horrexenetik, nola esaten duzu, alegia, seguro jakingo zituzten gauza batzuk galdezka, konfiantza pixka bat ematean, eta pauso batzuk ematen azizkero gero, eta baina pasatu gabe ere, Ez nuen nolako zera bat, dena, bururatu bezala. Tamen, eta, kanturen bat jakingo dezu, edo, kanturik ez, zer txikiei kantatzeko edo, ez dakit, eman dezagun inauterietan, ateatzen zinetenean, eta zer egiten zei, eta horrelako gauzak, eta tarteka ateatzen zan bateo beste gauza txiki batekin, edo. Denbora hartan, baziran ere, egiten beste batzuk. Esaten zuguten, la fulana, la mengana, ta.
baina bata pixka bat gorra zegoela, beste azteki zer, eta hori, pues, gainean nintzen joaten astebeteeko, agian egun bakarreko, orduan, pues, seguro zanlekoan aprobetsatzen nuen, eta hurrengo batean ikusiko dugu, eta hurrengorako igual juna zala, eta pues, ez dakit. Nuen egin nuen, gainean bat ere esperientziari gabekoan nintzen, eta tira, beste bateko beto egingo zuen, behar bada, baina, tira. Egin zan. Orduan, esan liteken neurri batean nahiko amateur ginala denak, azteko ni. Iruzkien iruki eta hor sartzen zaio kaskalore dena, eta garbak erraten... Alegia puska bat urrengo baterako utzi behar zala. Bai, hori behin baino gehiagotan gertatu da. Edo nik Iruñara itzuli behar eta oraindik ura nahiko faltan egon, edo leku batzutan abiadura berbera ez da zaraitzun esate baterako, zaraitzun, Bazian persona batzuk ondo erabiltzen zutena euskera, eta erreztasunez. Eta azten zera agian egiten duzu inkestaren erdia, baina denbora horrea dijoala eta bestegun batean itzuli harko da, eta bukatzeat, bai, nahizunean eta horri eta bai, hori baina hoiagotan. Ilurdoz bezalako kasuetan inkesta bat egiteko, pues igual beharko nuen 10 bizita. Poliki, pazientzia hondiz, baina nik ikusten nuen aurrera zijoala, eta azkenian liburuan ateratakoan jendeak ez dakik kostatu zaidan 3 ordu edo 3 egun zaterako. Baina, berak izan dago, eta eskelak irakurtzen ditun, Diario Navarran hartzen duten nahiko normala denbora hartan, amagia aitagia arrebaren etxean, eta Marcilla, ni kaso, baina balin badire, herria, begiratzen nuen herria, eta herri horiek balin bazeuden interesatzen zitzaidan inguruan begiratzen nuen hildakoaren izena, zenbat urte zituen, zete, klaro, balin bazan zona ni bilatzen nintzen, baina justu nemilen lekuetan, baina hildakoa balin bazan 75 urtekoa ez nuen kasurik egiten. Gutxienez, 85 gora behar zuen. Edo agian begiratzen nuen, bide batez, beste norbait bazan. Hori bai, hori egiten nuen. Eta sobre batean badut eskela pilo bat. Baditut. Oin dela gutxi egun batean zer dago hemen, eta meka zuen, ikusi nuen, eta gehienak dira erraunkari Zaraitzu, Aezkoa, Artzibar, Erroibar, Esteribar, inguruetakoa, ibili nintzen lekuetakoa, eta Sakana eta Barranka inguru hortakoak ere bai, eta gutxi gora bera, ibili nintzen lekuetan. Alazerenez neskatu, kori ez dakiar nola, eta urak xoaitan tria elerraitan baskuentzez, eleguziak, eta apeta... Irakurri nuen zerbait, estornezan haien liburu batzuk, eta gero beste libururen batzuetan ere zeinetan agertzen zen ja euskararen egoera zein dan, eta ja bakar batzu baizik ez zaudela, eta gainera konturatu nintzen Michelenak eta horiek garrantzia handia eman zioten erronkarikoari. Aparte printziak ere aparteko zera bat sailkatu zuen, eta pentsatu, hori interesgarria da, baldin inor gelditzen bada oraindik, eta diotenez badirela oraindik zahar batzuk, komeni da lehen ara jotia. Han ere orduan egon zan apaiz bat Karkastillokoa, pentsa nungoa, baina juntzan ara, nunbai familia euskaltzale batekoa zen, eta ikasi zuen zaharrekin zerbait, eta animatzen zituen, eta biltzen, eta ura ere izan zen bitartikari, edo laguntzaile, haren ondotik joan ziren Michelena eta bera bezalako beste interesatun batzuk bidean jartzeko. Ni ere iritsi nintzen ezagutzera apaiz hori. Eta txambra majoanak
lehenago, orai kamison, eragiten bitun. Antonian hau izabakoa, bai, hori izan zen aurrenekoa, eta baita ere Uztarrozeko Doroteo de Miguel. Izaban beste inorekin ez, batean bate ezagutu justu agur eola, baina ez, beste inori ez nion grabatu, baina Uztarrozen bai, Fidel Bernat gehiena, ongien zekiena zan, zeudenetan, bere lehenguzu Doroteo de Miguel Bernat, ondo xamar zekien, baina pixka bat torpexeago hitz egitean, baina arrankatzen zan eta desente. Doroteo horren emazteak ulertzen zuen eta noizean men pixka bat hitz egiten zuen, nahi izan ezkero gehiago, baina senarrak hitz egiten zuenean bera gelditzen zan. Baina Uztarrozen baziran beste hiruzpalau lagun, eta, bazan Balbina ederra, uste dezala bat, herrira iritsi eta eskuinaldian bada ostatu bat, eta hortik gora hilo, eta bazira, eta Uztarrozen nik uste 4-5 lagun ezagutu nituen egiteko gauza zirenak, bai. Ederki, eta komentatu duzu, pasatu baino lehen, Antonian hau gorra zen. Gorra zegoen, bai. Eta nola moldatzen zinen berarekin? Idatzi nuen paper batean, galderak, makinaz, olako kuartilatxo bat, eta idazten nuen gainera erronkariraz, nire erronkariran, baina, eta gainera berari errazteko egiten duzu idazten nuen EGUI. Gizonak vestitancia martes. Las enaguas más majas que había de la kotaxuriak majuenak gizonentako, egitako karnavala eta begitartia tapatuk puntilla baneki edo kaeta, eta si podían llegar aquí a la ventana con una escoba, leixoara heldu ezpel bateki. Honek zergatik zuen hain ondo ikasi, bazituen aizpak, Fidelak, argazki batean nik uste Fontesen agertzen dira bi aizpen artean, batek desente ulertzen omen zion, hitz egin ja gutxiago, eta besteak ulertu bera ere ja gaztexiago izango zen. Eta berak esplikatzen zuen, bera txikia zanean, eramaten zutela mendira. Mendian bazuten borda bat, eta han egiten zuten gazta, bazituzten ardiak eta egiten zituzten bastak. Eta orduan Fidela txikia zan, baina laguntzen zuen bere aizpa txikiena errekara eramaten, eta pañaleak eta erabateko, eta berak izan zuen, berak pentsatzen duela, nola bere amarekin eta amaren aizparekin denbora luzean tratatu zuen, eta haiekin euskaraz egiten zuen. Eta, klaro, txikia zeranean ama eta izeba bi personakin batekin ja desberdina da, baina bi elkarrekin daudenean denbora guztian eta haiekin eta haiek zuri euskaraz eta hori izan zen abantaila handia berarentzat euskara ikasi ahal izateko. Eta ja, bera baino txikiagoak hasi zian ja gutxiago eta gero ama eta desagertu ezkero ja Fidela gelditu zen nahiko ondo, bestea erditxka, eta ja, hurrengoa ja, ulertu agian bai hitz egiteko gauza ez. Prozesua hor bukatzen zen. Eta nik nire galderak ere egitean saiatzen nintzen, hango euskara erabiltzen. Aliatzen nintzen neurrian jakina denez. Saiatzen nintzinen pixka bat moldatzen? Bai, orduan, iduritzen zitzaidan, era horretan, haiek ere hobeto ulertzen ninuten, eta ez zitzaion nire hain arru egiten, eta hori da modu bat esateko nahi baduzu hitz egin,
pixkat ikustean ulertzen niela edo, pues, erresago hartuko, konfiantza eta konfiantza gehiagorekin, eta, baina hitz egiten badiate eta nik erantzuten balin badiet hemen egiten dudan moduan, pues, geratuko dira gogorik gabe haien euskara erakusteko, pentsatzen dutelako edo euskara txarra dela, edo oso desberdina dela, euskal zer, eta erretiran egingo zuten, baina aldiz hitz egiten bazaie ulertzen duten moduan, badirudi bide ematen zaila pixka serian sartzeko. Bazekiten haiena etzan euskara desberdina zala zeia Zaraitzuko euskararekin nabaitzen zuten diferentzia. Eta urrutiagokoekin diferentzia gehiago. Eta gainera, pues, aspaldi zeuden ere hitz egin gabe, eta orduan dena pixkanaka galdu zijoan jasotzen. Eta gero makinan sartu eta tapa. Lana urte batzutan egon ginen jotak eta... Beti izan naiz gainera honetan oso eskrupulosoa. Bueno, azteko esan beharre, ez dakit izan beharre, baina oso belarri honekoa izan naiz. Orduan, pues, ondo etorri zitzaidan hori, esate batako transkripzioak egitean beira, leku batzutan etxea jonda. Zesan du, etxea o etxia. Bueno, kasu batzutan batzuk esaten zuten etxia, ia. Beste batzutan zalantzakor zan. Tarruan niri zalantzakor iruditzen zitzazkidan. Haietan idaztean etxea, eman dezagun jartzen duen etxea, baina gainean 2 puntxu. Eta gauza bera egiten nuen o eta u. Etxekoa, bakigu zer dan, baina nolaiko batzutan garbi izan, etxekoa, baina etxekua, eta iruditzen bazitzaidan erdiarreko bat, o gainean 2 puntxu. Hori beti egin dut. Eta baita ere egin dudana beti, eta oso interesgarria da, azentuak, tildeak markatzea. Zeratikan, nik desentik hasi nuen Michelenak eta horiek jasotako eta haiek biltzen zituzten. Eta orduan nik, hor nire lan hauetan, hitz asko dira, hitz bakar batean 2 azentu diranak. Tira la, mandezagun, hitza pixka bat luzea izaten da normalki, oso motza balin bada, eta baina berdin joan zirenik gainean takan, hori beti egin izan dut, eta... Elkarrizketatuen seme alabek, bazekiten, konstiente ziren bere ama edo bere izeba azkeneko iztunak zirela? Hombre, haiek irekitzen zuten atea edo pasa, eta hablaba con ellos también, hitz egiten nuen haiekin pixka behizi, eta no seke, eta konstiente, bai, eta egoeraz, eta Izabara joaten ginean, Fonda Tapia izeneko batean egoten ginean, haiek nahiko euskal zaleak ziren, beti hitz egiten ziguten alde, eta latian no sé cuantos, ya se estauko no sé quién, eta horrek badaki, eta yo creo que ya un poco ya sabe, eta beti alde zeuden, Bai, baziren familia batzuk alde zeudenak, eta bai. Herreako gizon bat, un señor de otro pueblo de cerca, herreako gizon bat, etzakie batre erderaik jardukien, eta torri zen nere gana. Badakizue Pedro Irizaren laguntzaile izan nintzala. Pedro Irizarrentzat asko ibili nintzan iparraldean, eta sartu nintzan leku zailetan eta urrutienetan, eta gizona etorri zitzaidan, Irizar, Madrilen bizi izan, Bera, azkoitikoa zan, egun batean agertu zitzaidan aurrezikutxan, nengoen orduan aurrezikutxan, plazta, aurrezan zitzaidan, zu hau eta bai, eta pasaginan despatxo batera, eta negon ginean, eta esplikatu zidan zer nahi zuen, zertan, eta nolabait, ea posible izango nuenik
ibili nintzen lekuan ibilita, bera zertan izan, eta nik esan nien konforme, eta bera utzi zidan paketon bat zera, eta inkestak egiteko, eta hasi zitzaidan, eta hasi nintzen hor batetik bestera, baina denak izan ziren Nafarroan eta iparraldean, bestea ja dena zuen. Gaina lehenengo biliburuak bat Gipuzkerari buruzkoa eta bigarrena edo Bizkairari buruzkoa edo alderantziz berdin da, baina horiek ja bukatuak zituen. Baina gero egin genuen zera desente, harentzat, aditza, behar bada ez da inxamurra, kontatzea gauzak distraituagoa da, egatea eman xintzen, xintzuan, xintzunan, xintzuzun, edo segun lekuak, edo zehor, zera, noa zaten da, alokutiboa da, pixka bat gehiago gozatzen dana, gainera, euskara galtzen azten danean, hori da aurrena galtzen dana, normalki. Hola, baina egin genuen lan polita bai, pozik gelitu nintzen, eta bera ere bai. Eta bitur, 52 urte, Bordaltuk, Obro, 52, pues nietak... Nola gitaratzen zenuen Fontesen? Iruñean. Gauza bat banuela zera zertzeko eta nora bihali behar zan eta izango zidaten nora. Eta ara bidali eta handi pixka batera entregatu eta bihaltzen zizkiaten separatak edo ditzen dianak edo zuzentzeko. Zuzendu eta berriz eraman eta gero ja ateatzen zan. Baina, klaro, lehenengo Fontes noiz argitaratu zidaten 77an dut nik apuntatua, Erronkariko euskararen azken atxak. Zer gertatu zen, egin zen atrasan linguistikoa, eta ni aurkitu nintzen, banituela inkesta mordozea egina Nafarroan, argitaratu gabe. Eta pentsatu nuen, egin dugun euskararen mailan egin duguna bera, egin nezakenik, alegia ziorditik bakarrik, Araño, Nafarroan zehar, eta hor baditut desente, eta atera egiteke gauza bat, eta holaxe, eta atera zidan desente, 20 gehiago uste direla. Horre gero, testuak eta grabazioak, grabaketak egitea, eta elkarrizketa luz xamarrak, eta dira. Gainera, grabagailu apalak, eta hemengo audioekin eta ez dut ezer egin, eta ez. Ni gauza bietaz izan naiz oso traketxa eta oso alperra ere bai nahi bezu edo saletasun gutxikoa eta gauza bietaz berriz ere etxea etorri eta klas sartu eta apuntatzen hasi eta klask eta apuntatzen hasi eta horrela, hasi eta bukera arte. Beti horrela, pentsa, eta hainbeste urtetan gauzatxoak egin ditut, baina beti horrelako modun, primitiboan. Maentofoi txiki bat, mai gainean jartzen nuena, eta klask hitz egin, eta agur. Oso simplea. Iruditzen zitzaidan ondo eta nahikoa zitzaidala, eta ez nuen gehiago hiritarrentzat azkeneko inkestak egin dituenean, horrekin bukatu. Gero prestatu nuen solstizioan edo liburuska hori, testu batzuk aukeratu, sartu artxibotan eta ikusi zein lekutan egina nuen horri buruzko galdera, eta gauza askorik ez da, ez? Baina, elkarrizketa, jendea hitz egiten eta zein kontatzen duen, eta, tira. Izanik dan lekukoa, hain gauza gutxi gelditzen dan leku hortakoa, bere lekukotasun ematen gote. Almatiei buruz galditu nuen zenbait lekutan, gehienak noski Erronkarin eta Zaraitzun ere almadiatzen zuten.
Eta behar bada, agian Artzibar iparraldean ere, eta bai nahiko auristik nahiko gertu eta zenbait lekutan, eta baina testutxoren bat ere zeo zer Uztarroten zeo zer bada nahiko harinaia, baina beste zenbait herritan galdetu eta bai, esaten zuten, igual, aezkoako arian edo. Bai, mendik ere jaisten zituzten tronkuak, serian barrena, ez dakit irati edo zen ibaietan barrena, ahoiz aldera, eta kontatzen zuten horrekin zerikusi beharra duen zerbait, eta nola egiten zuten, eta horrekin zerikusia duen zerbait, herri batzuetan banuen hainbat aipamen, eta horiek zeltziaten, prestatu dezakezu edo, eta tira, egin nuen. Zer egingo nun, ni saiatu nintzen ahal izan nuena, errekuperatzen alzitekena, horrekin pozik nengoen. Pena ikusiz bazikoala, baina ezin zer egin. Bai, kori, gaitzak horiek erraitan zeila, eta apeza entelegatantzia guzia. Gustatuko litzaidakela han, bailaraietan, zaraitzun erronkarin eta gainerakoetan ere, euskara berpiztuko balitz, haiek ikusi behar dute, baina, behintzat hemen lan hauetan badira testimonio batzuk, duela urte gutxi edo ez hain gutxi, euskaldun izan direnen hauetik jasoak eta ikusirik nola izan dan, hor badute testimonio fehaziente bat, zer izan dan, orain dela urte gutxi batzuk arte, eta orain denbora berri hauetan, medio gehiago izanik, eta bitartekare hobeak eta baita ere instrumento hobeak hartzeko, eta joaten diran pixka bat kontzientzia hartzen eta animatzen eta itzultzen dira pixkanaka euskara bere maila. Optimista baikorri izan behar dugu, baina ez dugu inoiz itxaropena galdu behar. Alimo Jerolimo eta aurrera. Onkixin onki erden esaten zen, bien recibido, bien hallado. Animo eta ia animatzen zisten. Aupata itzina,